konpartzero eguna gaurkoan, zein da gaurko plana, zein da gaurko menua, zer prestatu duzu egun berezi honetarako? Ba, ikusten duzuen moduan, hemen atzean daukaguna, ba, areatza hasi gara animatzen musikarekin, umeentzako lekua bebai dago, onda piperren eta txistorren dastaketa amaitu dana ja, edo amaitzar dagoana, eta orain ba, prestatuta dagoia sariak emoteko gure pintxoen lehiaketa, konpartzero guztia gagoz hor urduria nork irabaziko dagoen urte honetan. Hirugarren saria pinpirentza da! Hirugarren saria! Hirugarren saria! A ver! Kometa zentzat! Aurtengo pintxo egite lehiakoteko irabazlea da... Txori Barrote! Aurtengo pintxo irabazlea mendeko guzerdeko pintxonek. Ba, osagai, beharrezko osagaiak, txipiroia, irugia, errata, piperra, gero txampiñoia eta soja saltza. Beste bez gehiago. Marihuana, tequila, sexo y marihuana. Ordu biak pasata dira ja, ja bazkaltzeko ordua, ez? Zer zauzi hor prestatzen atzian? Ba, paia daukagu. Zer deko paia horrek? Ba, nik ez dakitze, ziur zer dauket, baina, bueno, ez? Marizkoa, ba, ez dakitze. Piroia, legatza, eta rosa. Ba, eta rosa. Zenba pertsona batuko zari paia hori jateko? Ba, igual... Irunok eta mar edo hortik. Emakume, eh? Danak emakumeak. Danak emakumeak. Guga, ba, Miki, konpartza. Zein da zuen gaurko plana eta menua, ja, bazkal ordua dela? Bueno, pues, ikusten duzuenez, hemen batzen gara beti, aste nagusia prestatzeko nolabait, eta hemen batuko gara pues, 500.000 pertsona, eta menua, paella. Paella, bueno, entxalada eta paella. Raspian dakago ja paella guztentzako. Eta nola ez, mojitorekin bustita. Bazkaltzen hasi gara, gure paella dakago, bai aragiarekin eta bai aragiri gabe. Eta bueno... Guztiak egin dozu epai, ez dakit zergaitik hori baldintza bat zen, edo? Ez, azkenan guzti guztatzen egun janari bat da, eta janari erraz, ba, bueno, nahiko erraza da prestatzeko, eta bueno, orduan... Gaurkoan ez zara zukaldaria izan, ez? Erreza! Hori zukaldari galetu barko diogu. Bai, bai, bai. Ez orain goen ez aurrekotan zukaldetik urrun, urrun, no? Baskaldu nahi baldin badugu ni urrun. Zein da gaurko menua, ja, baskal ordua dela? Bueno, guretzat gaur, kalabaza krema, bi paella, bata vegeta eta bestea ez, eta bi hiru flan. Gaurko menua da Gaurko menue. Ba, lehenengo dekogu saladie eta gero zelan da marmitako eta eta raba daukago bitartean, ventreskare bai. Pintxoa. Bitartekoa egin dugu, pintxoa, piperrak. Denetari dekozu bazkatzeko. Denetari dekozu. Bai. Zena pertsona batuko sari granariru guztia? Berrogei bat, gutxi gara bera. Berrogeiren bai. Erreza da horremeste jenderantzat zukaldatzea? Bai. Bolontza de pixka jarrezkerokan eta gogoa. Eta badak iso, elgitxi gora bera funtzionatu egiten da. Gutxi gora bera funtzionatu egiten da. Eta garrantzitsuena da goze, goz izatea. Gutxi gora bera, gaz gehiago, gutxi, obera, gora, obera. Janaria berdin. Eta mantala hauek zer, nondik atala duzu ez? Ba, gure lagun bat zen opari esan da, eta jarri ditu, ba, hemen gu, en plan, folklorikaz, epoko... Folklorikaz total. Desfasadas, atakadas. Garrantzitsuena da kalitatea, izan behar da euskal txipiroia. Ez du balio. Eskua ez da garrantzitsua. Eta zue, bueno... Eskua, eskua, niñoz. Ah, eskue, baita, ez badakizu, hemen... Zorginek eta aztie dekogu lan misterio beretxiren bat egiteko janarize. Beti dau sekretoen bat, eta hori amaen handik semea labetara, ezin da edo nolak eman, eh? Gaur jaigiroa nagusi, baina azte nagusiari begira arazoak aurrik usten dira, ez? Bai,
aurten ba medioetan ataran moduan ba erabaki dugu aste nagusi berezi bat eukitea, ba jasotzen ari garen presioak eta aldaketa jai honen inguruan ba apur bat kalean adierazteko eta jendeak jakiteko ba benetan gaur egun ematen den aste nagusiaren eredua arriskuan dagoala, ez? Udaletzetik gura da bena da eredu aste nagusi pribatizatu batera bideratu, hori ez da ez duguna nahi eta ba pentsatu dugu ba aktibitaterik gabeko eta txosnarik gabeko egun batean ikosiko litzatekeela zelan izango litzateken Bilbo, ba eredu nahi daben eredu hori eukiz gero, ez? Egun arabeki duzue ja, asteazken bat izango zela entzunda, baina oraindik zuek ez duzue hori zehaztu edo dagoeneko bai. Bueno, guaztena izango da ziurazki. Oraindik hitz egiten gabiltze ba kaskuzaharreko tabernari eta komertzialekin. Eurek argi utzi deuzkue ba euren lagundu nahi dauzkuela eta eurak ere ba aste nagusiaren honen eredu honen arriskua ikusten dabela. Zelan aurreikusten duzu ez aurtengo Bilboko jaiak? Bueno, ba komplikatuak izango die, ez? Bueno, zue badakizu ez arazoak egin dugu san eta aber zer gertatzen dan. Zel alkatia hor dabil esater eta, ez? Sua gora presioa. Bai, tensio apur bat emateko, ez? Hola nalaiagoak izango gara danok. Ba, uste dut, bueno, malkartzuak izango direla, baina ziurazki Bilboko jendeak erantzungo du eta guztiok egongo gara hemen eta lan eta ondo pasatuko dugu. Zan diazu errebendikazio eguna ere badela gaurkoan. Bai, nola ez, omen, Euskal Herrian pues, jai herrikoiak gero eta eraso gehiago jasen behar dugu. Orduan hemen be Bilbon udalakoin bi konpartza zentzuratu ditu. Kaskagorri eta Txoribarroten lekua pues, hor ekitaldi ezberdinak egingo ditugu eta bueno, astean zehar be errebendikazio erako esparru asko egongo dira. Eta guztiak, Txori eta Kaska aurten egongo dira atxan ere, naiz eta barriko ez izan. Txona guztietan lekua izango dute eta beraie konpartza bezala, urtero bezala lan egingo dute, gauzak antolatuko dituzte, naiz eta toki fizikorik ez izan, baina hemen egongo dira eta hori jai herrikoiak aldarrikatzen eta 29ak horretan. Jarraituko dugu ba, askatasuna, adierazpen askatasuna defendatzen, eta bueno, euren zantzioak betetzeko egin behar duguna da euren lekua eta eurek ez dabe txosnarik jarriko, hori da benetan zantzioak esaten dagoena, eurek ez dabe txosnarik jarriko, euren lekuak libre geldituko da eurek nahi daben moduan, geroago defendatu beharko dabe euren jarrera. Baina argi dago guretzat, konpartza guztien ateak zabalik egongo derela eurentzat eta aste nagusian dagozan programa eta aktibitate guztietan parte hartzeko libre dira eta hor egongo dira gurekin, hori argi dago. Jai giroa, baina, ez? Bai, tamalez baina askorekin, baina bueno, asko. Bai, giroa, bueno, oso nahasia dago, udaletxaren jarrearekin eta bueno, eta gu, ba, jarrera horren zigorretako bat gara, tamalez doka gutxosunarik, eta bueno, gure erantzuna da, ez dugula gaizki egiten, eta jai ereduren alde gaudela, eta jarraituko dugula horretan. Aurtengo Bilboko jaiak bereziak izango dira, eta horren eredu ere bai eman nahi dugu, ez? Azkenan, bitxosuna falta dira, eta horrek esan nahi du, aste nagusia ez dela betikoa izango. Eta horren ezberdintasun bat ere bai emango dugu, ez? Txupin beltzarekin, egongo dira, ba bueno, planto egun horrekin. Eta azkenean, ba bueno, ez dugu, ez nahi duguna da, bakarrik ez dugula jaian sinisten, ez da jaia egiteagatik bakarrik, baizik eta jai eredu batean sinisten dugu eta horrekin zentzu batekin, ez? Jai askeak, herrikoiak, parte hartzaileak, galdetu behar dizut Bilboko udalak, bueno, aurroko astean iragarri zuen zein izango zen leloa, ez? Ze leloa aukeratu duen ba, Bilboko jai horiek apurbet ba, zabaltzeko edo saltzeko. Eta izan da total free, ze erantzun horreri. Bueno,
Ez que saldi horrek argita garbi usten du gure alkataren euskal zaletasuna, ez? Hitz bat ingelesa sartuta, euskal kulturarekin zerikusirik ez duena eta jai ereduarekin zerikusirik ez duena, ez? Azkenean jai ereduak, Biloko jaiak izan behar dira parte hartzaileak, oza, hitza hori da. Eta gainera euskaldunak, orduan. Guretzat beti izan da total free, ez? Guk pentsatzen dugun aste nagusia herriarentzat da, herria guztia dauka doain gure aktibitate guztietan eta prestatzen dugun aste nagusi guztietan. Orduan guretzat aste nagusia normala da, ez? Total free guztiak dira, izan beharko litzateke, ez? Eta ba, lelo horretan eta atarazan bideoan ikusten da, ez? Guk ba, espresatu nahi duguna, azken behinean arriskuan dagoala, hori da irudikatu nahi da bena, baina bideo horretan, ba, adibidez, aste nagusiko laburpen bat aurkeztu eben, non esen egertzen ez txosnarik, ez Bilboko konpartzako kiderik, ez kamisetarik, eta badakigu aste nagusiko parte oso handia gara, la orduan ora ikusten da zer nahi da ben eta norantza joan nahi da ben aste nagusia ez. Aldarrikapen hori eginda, serio jarri zarie, baina bueno, gaurkoan jaia jarraitu behar du, ez? Jaiak jarraitu behar du. Aten ez eta fiesta eguna izan, bueno, puntu beltxorrekin, eta gero janostean, bostetan, gozategirekin erromeriara jungo gara, dantzagitera, eta zazpiterdietan, orkrestarekin, ba, trikipotea egingo dugu, alde zarra, nahi duen guztiak etor dadila, eta bueno, ba, giro ona izango dugu. Bai. Gozategirekin harinari batzuk eta jota batzuk antzatuko zuen? Ikusiko dugu, aber. Orain bazkaldu, paia hoiekian, eta gero, zin da plana. Eta gero guztu, eta hola gozateko kontzertua, orkresta, eta, bueno, eta gozatzea eguna. Gonbidatu azaduete, bilbortar guztiak etortzea eguna, eta ondo gozatzea. Eguna eta gaba, ez? Gaurko eguna luzea izango da, goiz besetik hazi eta... Bai, gizu egunak, luzatzen direnean, gauak, alkartzu. Luzatzen dira, bai, ez? Bai. Azkotan ez dugu topatzen momentu atxera juteko, ez? Bai, hori da. Gaurkoan hori gertatuko jatzue. Ba, espero dut niri ez, baina batek jakin.